Oier, Jon eta Itxaso lehengo eta oraingo eskola kontatuko dute. Lehengo eskola. Ordenagailuak ez zeuden. Irakasleak serioak ziren. Mailak banatutak zeuden. Liburua ez zeukan marrazki pizkak zuten. Oraingo eskola. Ordenagailuak daude. Andereñoak ez dira oso serioak. Mailak ez daude banatutak. Galaxiak politagoak dira. Guk uste dugu nahiago dugu oraingo eskola ordenagailuak dutelako, andereñoak alaiagoak direlako eta mailak taldeetan daudelako.